Bueno, egunon, eskerrik asko gaurkoan ona hurbiltzeagatik. Bueno, hasteko eta behin esan Euskal Herria Bildun oso pozik gaudela atzoko egunean, Iruñan ikusitako irudiekin. Beste urte batez, milaka eta milaka abertzale, independentista eta ezkertiarrek gure herri zahar honekiko, geure nazio honekiko konpromisoa berretsi egin genuen. Zentzu horretan atzo Iruñako kaleetan ikusitakoak, baino baita ere Baionako kaleetan ikusitakoak, Abadiñon ikusitakoak, non milaka gazte independentista eta abertzalek beste horren beste egin zuten, herri honekiko beren konpromisoa eta determinazioa nabarmen utzi. Uste dugu horrek guztiak erakusten duela, nabarmen uzten duela, herri honetan badagoela indarra, badagoela konpromiso militantea, badagoela determinazioa, eta badagoela proiektu politikoa mundu mailan une honetan nagusitzen ari den errealitate horren parez pare guztiz bestelako errealitate bat eraikitzeko. Bigarrenik, atzoko egunean Euskal Herria Bilduk beste behin ere nabarmen utzi nahi zuen, edo utzi nahi izan zuen honako hau, eta da ziurgabetasun, ezegonkortasun testuinguru hontan, eskuin muturra ideia erreakzionarioak zabaltzen eta indartzen ari diren testuinguru hontan, inoiz baino beharrezkoagoa dela herri gisa aritzea. Inoiz baino beharrezkoagoa dela herri hau aintzat hartzen duten eragile horien arteko batasuna, ala gutxieneko elkarlan bat. Bestela esan da, atzokoan berriro ere mahai gaineratu nahi izan genuen, testuinguru hontan batasun falta, gutxieneko elkartasun baten falta, herri honek bere buruari aitortu ezin dion, edo eskaini ezin dion luxu bat dela. Eta azkenik, hirugarren ideia bat, eta zentzu horretan, EH Bilduk ez du minutu bakar bat ere galduko xestra edo lehia partidistan. Etxe bizitza larrialdiak ezin duelako itxaron. Zerbitzu publikoen indartzeak ezin duelako itxaron, pentsionistei, pentsio duinak bermatzeak ezin duelako itxaron, zerbitzu publikoen indartzeak, kalitatezko zerbitzu publikoak eskaintzeak ezin duelako itxaron, eta bizitzaren garestitzeari ere aurre egitea ezinbestekoa delako, ezta. EH Bildu hor dago lanean, hor ari da buru belarri eta hor jarraituko du. Esan bezala, jendearen, gehiengo sozial zabalen arazoei erantzuna bilatu eta eman nahian, eta baita ere, esan dudan moduan, bada egoera honetan, parez pare ditugun erronkei erantzute aldera, eta arazo horiei guztiei erantzute aldera, bada beharrezkoak diren, ezinbestekoak diren konsensu, adostasun sozial zabal horiek eskuratze aldera, edo erdieste aldera, bere eskua lusatzen.